Ariketa honetan esaten didate bi irudi antzeko dauzkadala, eta esaten didate bi hauen arteko arrazoia 0,8 dela, eta eskatzen dizkidate zenbait luzera ez ezagun kalkulatzeko, isai, zeta, etate. Orduan, nik baldin badakit bi hauen arteko arrazoia 0,8 dela, esan nahi du, alde hau 0,8rekin biderkatuta, beste hau lortuko dudala. Alde hau 0,8rekin biderkatuta, beste hau lortuko dut. 11,7, 0,8rekin biderkatuta, i lortuko dut. Orduan, i zer izango da? Izango da, 11,7, bider 0,8. Ixa, zer izango da? Ixa izango da, 13, bider 0,8. Zeta, zer izango da? Karo, zeta bider 0,8, izan behar da 8. Osake, zeta izango da, 8 zati 0,8. Eta gero, bestalde, T bider 0,8, izan behar da 5,6. Osake, T izango da, 5,6 zati 0,8. Guzti hauek kalkulatuz gero, ateratzen zaizkizuen emaitzak izango dira zuen ez ezagunak. Kasu honetan, 10,4, 9,36, 10, eta 7. Eta ja lortu izango genituzke gure ez ezagunak.